kopikatu. Eta zinera gonbidatuko bazen? Imaginatu nolako alitzateken gonbidapen hori. Kaixo, Adrien, nahi duzu zinera? Hain zuzen ere, ikusten dudan bakoitzean izerditan hasi eta hitzik gabe geratzen naizia zorabiatuta. Orduan, harekin normalitze egiteko begiak estalita eduki beharko zenituzke. Horixe bera. Konponbide arrazara, Marinet, telefono hitz egitea, haren zenbakia behar duzu. Badakit nork emango didan. Zer izango da? Ziur nago lan bikaina egin duzula, Teo. Ohore handia izan da, eta irrikanago Ladybug ezagutzeko. Berak inspiratu nau eta autografoa nahi nuke. Baia ordua da. Ladybugek eta Cat Noirrek hemen egon beharko lukete honezkero. Ez duzu inoiz jakin improvisatzen, beraz jarraitu gidoiari. Baina denek esaten didate irakurtzen naizela naturala. Ba orduan buruz esan, ikasiko duzu erraza da, baina ez improvisatu, bale? Alferrik da, ez da ondo irtengo. Berandu, markatzen ari da. Kaixo, Adrien nahi zutzi mezua? Erantzun gailua da. Utzi mezua, ez improvisatu. Kaixo, Adrienen erantzun gailu. Marinet naiz eta mezua daukat. Zeuretzat noski, zeure telefonoa data. Deitu agur gero arte. Zer nahi zenuen esatea? Hei, mutilkatxarro, Marinet naiz. Zinera gonbidatu nahi zaitut, baina txoraturik naukazunez zurekin hitz egiteko modu bakarra adurra erorik gabe telefono ziztrina da. Eroa, ez da? Mezua berriro entzun nahi baduzu, sakatu bat. Mezua ezabatu nahi baduzu, Sakatu bi, sakatu bi! Mezua gordeta, agur. Ez da dirudien bezain larria. Bueno, larria da, baina egunen batean esan behar zenion, ez da? Lehenago edo beranduago. Horixe pentsatu, amaitu dira sekretuak. Erantzun gailuan esan dudan guztia grabatu da. Eta zer? Mutilkatxarro deitu diot. Adrienek ez du mezu hori entzun behar, alia bestela lotxa zilko naiz. Tira, lasai ideia bat daukat. Erantzun gailua martxan jarri bada, lanpetuta dagoelako da. Beraz, zura baino lehenago helzaitezke telefonora. Baina, non dago? Jakina, eskolaren ondoren eskrima dauka. Horregatik ez du hartu, zehazki 22 minutu eta erdi barrua amaituko du. Erotuta zaude, neska. Badakizu ez da? Mezu berri bat daukazu. Ura edatera noa, oraintxe itzuliko naiz. Plak, txerria lakoa. Mezu berri bat daukazu. Kendu hortik mezu entzun behar dut. Ez dut telefona hau ezagutzen? Ai, ez berandu nabil. Aldatzeko ordua da, Plak. Ja! Ja! Kaixo, lagunak! Ne, Ladybug eta Cat Noirren estatuak estalgabetzera doa, zahaztuta naukan. Neuk ere bai. Etzen niden esan joateko asmorik zen naukani? Ez, bueno, bai, baina... Aztu egin zitzaidan. Aizu, Adrienen telefonoa. Bukatutokoan joan gaitezke. Ekitaldia amaitu arte itxaroten badugu entrenamendutik irtengo da eta telefono mezu entzungo du. Kaka, ikusi egin behar dut gero blogean idazteko. Sentitzen dut, Marinet. Ez kezkatu, moldatuko naiz. Uste dut. Ziur zaude? Bai, lasai. Itzel, sorteon, saiestu arazoak. Eta ez improvisatu. Ladybugek ez du ekitaldian egon behar. Bai, baina lehenengo Marinetek eskolara joan behar du. Baina ekitaldia zu horatzeko da. Eta neure horea da arriskuan dagoena. 5 minutuan egingo dugu joan etorria. Ekitaldia ez da asko atzeratuko. Barkatu, Cat Noir, Ladybug falta zaigu. Ez kezkatu Ladybugengatik. Etorriko da, oraingoz moldatu naiteke bakarrik. Gainera, neu naiz burua, ez da? Bai, baina nik argazki hau sinatzea nahi nuen bere autografoa izateko. Zoragarria da, ausarta, azkarra, denak salbatzen ditu beti. Ekitaldia hasi beharko genuke, ea horrek erakartzen duen. Mesedez, itxaron beste minutu bat alkate jauna. Etorriko da, ziur nago. Hementxe da. Neba da. Hala jakingo dut zein den. Beitu, txirrinotxa entzungo duzu. Oso natiki.
Bidezkoa da Parisek omenaldia egitea gaiztoengandik babesten gaituzten horiei. Ladybuggy eta Cat Noiri. Bizko, eskema laster amaituko da. Hauxe da. Itxita dago. Estatuak harrigarriak dira, baina kat txiki bat, ni Ladybug baino altuagoa naiz. Ez da etorri azkenean. Azaldu nahi nion, beragatik sentitzen dudan guztia. Buru bihotzez sortu dut estatu hau. Ziur nago apur bat ezagutuko banindu, dugunantzaz jabetuko litzatekeela. Biok ematen diogu garrantzia maite dugunari. Ara, ez dizut ametsa zapustu nahi, baina Ladybugek eta biok zerbait daukagu badakizu. Benetan? Bai, gu biok onela gaude. Zer ikusi du Ladybugek horrengan? Badatoz utxin telefonoa. Oraindik ez dut mezua ezabatu. Ez daukagu astirik eta gainera ez gabe ekitaldira joan guazen. Saio gogorra, gaurkoa. Zerbait daukazuela, ez duzu maitasuna serio hartzen, mesedez. Zuk ez duzu merezi, nik bai! Ladybugengatik etxita eta Cat Noirren bekaitz. Hemen formula bikaina ontamentirako. Zoa zenea kumatxoa, eta gaiztotu zazu! Gaixo, kopikatu lepidoptero naiz. Cat Noirrek abatzen duzunean harin toki hartuko duzu. Eta Ladybug zeurea izango da betiko. Pentsatuta bakarrik pozurrumaka hasten naiz. Baina non dago? Ez begiratu niri, nik ez dut jan, benetan. Zer egin behar da mezuak entzuteko? Etxekoa, egin da, telefono aurkitu nahi du. Lokalizazio aurkitzen badu lapurretagatik atxilotuko naute biziarteko kartzela zigorra izango dut eta ezingo nahi zinera joan berarekin. Marinette, zure lehentasunak zehaztu behar dituzu. Bai, baina batzuetan oreka ezinezkoa da. Alde batetik Marinette eta bestetik Ladybug. Kaixo, Adrien naiz utzi mezua. Gimnasioan galduko nuen. Begira, Cat Lasai, kuadro hau lapurtzera etorri naiz bakarrik, jarraitu zure gauzekin. Dena grabatu dut. Azken orduko gertakari larri bat. Lapurreta ikusgarria Louvren. Bisitarien bideoek erakusten dute inolako zalantzarik gabe lapurra gure eroia izan dela Cat Noir. Kuadro hau katuaren miaua da. Katuaren miaua? Tip hori imitazioa da eta oso txarra gainera. Eta orain gaurko eguraldia. Adrienen telefonoa goi mailakoa eta supergarestia da. Nola erabili ere ezin dut asmatu. Eskuzarro horiek gabe errazagoa izango litzateke. Eta atzmarkak utzi telefonoan, ez horixe. Arazoa konponduta? Oraindik ez dut mezua ezabatu, baina horretan ari naizune honetan. Ez da posible. Telefonoa kendu diozu? Bai, ez. Bueno, itzultzeko asmoa neukan, baina non zaude? Laguntza beharko nuke? Orain ezin dut. Louvreko Cat Noirren lapurretari buruz informazio eskuratzeko Zain nago. Zer? Norbaitek Cat Noir lapurtu du? Ez neska, etzaren enteratu, Cat Noir Louvren sartu eta Mona Lisa lapurtu du. Denen aurrean. Ladybug laster agertuko da eta nik hori ez dut galdu nahi. Zu lasai, gero deituko dizut. Bai. Cat Noir gauza asko izango da, baina ez da lapurra. Aldatzeko ordua. Tiki, tantoak jantzi, bai!
Lasai, ez heldu okerreko katuari. Beste iruzurtia zen, baina ni benetako Kat Noir naiz. Erakutsi lapurretan on izan den, aztarnak bilatzea gustatzen zait, animalien sena. Ondo da, etorri nirekin. Mila esker laguntzagatik. Ni naiz benetako Kat Noir, nola nahastu nauzue iruzurti batekin? Katua kaiolan, berriz diot, katua kaiolan dago. Alkate jauna, honek ez du zentzurik, azalpenen bat egongo da ziur nago. Katua kaiolan dago, Ladybug. Ez pentsatu hor preso... Utzi hau adituei mesedez, kontrolpean daukagu. Eskerrik asko abegi honagatik, baina ni banoa. Eta berriro esango dut, beste katu bat izan da. Kat Noir iesi doa! Errugabea bada, zergatik doa iesi. Errutik abea txilotu bazintuzte zenuke ies egingo? Laguntza behar dugu, berriz diot, laguntza behar dugu. Susmagarriaren atzetik abiatu gara eta... Kat Noir, zer gertatu da? Badakizuen naizela ni izan, ez da mamarro? Utzi umekeriak eta ez deitu mamarro, hau oso larria da. Iruzurtia aurkitu behar dut, nire bizarrak salbatzeko deituko dizut. Eman amore, Kat Noir! Ez zara rapatzera joango? Adituei utziko die. Nire iritzian jakin nahi baduzu, akumatuta dagoela esango nuke. Bai, nabarmena da ikusi duzu gozokiaren zotza, eskultorea. Zeloak oso nabariak ziren, nolatan naiz konturatu. Haren zeloak alazukea. Bai, xelebrea. Aurkitu zaitut, kopikatu. Kat Noir, non zaude? Gordelekua aurkitu dut. Norena? Nire kopiarena. Ez dute zer ulertzen. Goizean ikitaldian egon izan bazine ulertuko zenuke. Bueno, orain esan non zauden. Ez, hau katuen artekoa da. Neu sartu naiz iskanbila honetan eta neuk bakarrik irten behar dut. Katu! Katu! Katua abian dago? Kataklismoa! Ez dakit Ladybugek zer ikusten duen zugan, kaiku baten moduan erori zara nire trampan. Honen bila zabiltza? Zein erabiliko dut, nirea ala beste nirea? Ladybug, azkar, harrapatu dut iruzurtia Teoren tailerrean. Horregongo naiz minutu erdi barru. Ez etorri, Ladybug, trampa da! Berandu, Ladybug honantz datorre eta horixe zen nire plana hasieratik. Ez duzu engainatuko ondo ezagutzen hau. Neukire ondo ezagutzen zaitut eta hemendik aurrera neu maitatuko nau ez zu. Ni maitatu? Bai, arrazoi duzu, maiten hau. Horregatik erraz asmatuko du nor den benetako katua. Kopikatu, utzi berriketa eta ekarri Kat Noirren miragarria. Heldu zara! Kat Noir, zu bezalakoa da. Jakina, ni neu naizelako. Non dauka akuma? Eraztunean noski, hartu. Ladybugek berak egingo digu lana, hau bai ironia fina.
Zure almenak ere badauzka gainera. Harrigarria, ez da? Ni naiztela sinesten ez baduzu galdetu ea elkar maite dugun edo ez. Esan dizut gezurrik inoiz, mamarro? Etzen nion gure artekoa kontatuko, ez da? Zer? Ba, gure promesa sekretuarena. Bai, gure promesa. Ez dugu inoz promesik egin kopikatu. Maite zitut, Ladybug, ni esko zobea naiz kalekatu zikin hau baino. Ezin dut gezurtirik jasan, kalekatu honek zoratu bai, baina ez dit gezurrik esaten. Mil esker loreagatik, edo ez? Oraintxe, kendu miragarria! Niretzatez pasara, inorentzatez! Kataklismoa! Amai dezagun kontu honekin. Kutuna! Kollara? Zer egin behar dundik kollararekin? Lan bikaina, milady. Non dago Akuma? Zure argazkian. Ez daukagu astirik. Ez daukat lehen goratzeko inongo asmorik. Ona da! Ez aurpegiratu. Esan dizut bera baino bea naizela. Eta nizuek biok baino hobea! Neu naiz! Gezurra, neu naiz benetakoa! Noikoa da! Kokoteraino naukazue! Erakutsi eraztunak zenbat marka geratzen zaizkizue! Katuar erreka da erasoa! Pozik, katu borroka asko gustatzen zain. Guazitako marrantzara! Ez duzu kalte gehiago egingo Akumatxoa. Askatu gaitzetik! Kito! Agur tximeletatxo! Ladybug miragarria! Ondo harrapatuta? Eskerrak benetako Cat Noir bereizten jakin duzun. Nitaz maite minduta zegoena identifikatu dudanean erraza izan da. Lagundu geixoari, maitaleak bihotza apurtu dio. Bioi egia esan. Zergatik nago hemen? Ladybug? Sentitzen dut gaur goizean utxe egin izana. Sinatuko zenidake argazkia? Bai, noski. Lan zoragarriak dauzkazu hemen. Ondo ulertu duzu nire funtsa. Mil esker, Ladybug. Eta ez kezkatu, badakit zer duzun Cat Noirrekin. Ondo deritzot. Ez dut aurkitu? Mezua berriro entzun nahi baduzu sakatu bat. Mezua ezabatu nahi baduzu sakatu bi. Zure mezua ezabatu da. Bere telefono aurkitu dudala esango diot. Modu ona da hizketan hasteko, ez da? Gero zinera gonbidatuko du. Hori da nire neska. Agian erori egingo zitzaizun. Horrela balitz mutilen aldagelan aurkituko zuen norbaitek. Mezuak entzutera jo nintzen eskriman nengoen. Orain zer?
Baina zer? Mila aldiz begiratu dut nire zorroan. Dibertsio apur bat behar duzu, zinera joan gaitezke gaur gauean? Mutilak, joan gaitezkegu ere zuekin? Bai, noski.